gizarte esku hartzeko programak 720.000 euro izango dituzte, prebentzio eta sensibilizazio lanak egiteko 110.000 euro, eta gizarte behar berrien eta gizarte harretaren inguruko ikerketa eta berrikuntza proiektuak garatzeko 20.000 euro izango dituzte. Babesgabetasun egoera dauden pertsona eta kolektiboekin lan egiten duten elkarten jarduna bultzatzea hori da helburu nagusiena. Erakundeok haien eskutik joan behar dugu. Hori ere garbi dugu, behin eta berriro aipatzen dugun bezala. Elkarlanean administrazioa eta elkarteak.